olerki batzuk prestatu dizuegu. Ea gustatzen zaizkizuen. Zurru muru, firin faran, zuaitzak oker, oztoak egan, kristalak lin, ateak lan, aitonari txapela eizeak eraman. Asteazuko astoak, badaki saskibaloian, badaki soka saltoan, igerian ere bai, ibaian eta itsasoan. Ez dago mundu osoan beste astorik, asteazukoa bezain martxosorik. Egia bai, aterkirik ez, busti baietz, bizikleta bai, frenurik ez, kontu zentxoni, baietzer hori, ziztu fistu eurita, pizti plasta bizikletan, zer gertatu zaio Antxoniri kopetan? Haizea dabil, firin faran, zuaitzak oker, oztoak egan, ateak riskiti, ateak reskata, kristalak lin, kristalak lan, haizea eta haizea udazkenean. Bizkarrezur bat eta bisabel. Bere izena eta abizena bisabel. Izan liteke handia, txikia, iarra edo gizena. Arre astoa, ene hau da sustoa, atzetik dator otsoa, zital eta gaiztoa, bota bizkor pausoa, gero emango dizut nahiko lastoa. Xirimiri, irrela kantari, karakol bat, karakol bi, bigota guzti zaio gure katutxari txantxo, maintxo, kristi, plasta, blai. Seriozu, buruan pu, nola pu. Liburua jan baituz, zer liburu, matematikako liburu. Beti ez da jai, naiz eta zuker naten alaxe nahi. Txori jaio izan bagina, orduan bai, txidulilulai, beti alai, beti jai. Butano bombona hartu du bizkarrean amona simona. Ene baina trabatu zaio eskuineko oina. Erori da eta zurret asko mina, laguntzera joan zaizkio. Ana, Ane, Elena, Irene eta Serafina. Xipi-xapi katua, katu madari katua, gripa daukan guztua, jandidalako, haragi gixatua, xipi-xapi katua, katu madari katua. Odola gorri, odola bero, gure gorputzean gora eta bera dabil egunero. Anatuztik eta tak ez du atxeden hartzen gure bidora. Ezkerreko aldean dauka, motorra gure gorputzak. Herriko festetan, gaueko amaiketan, lerduda zuziria, fiu-fiu, zirti-zarta zirti, bete da hotxez gaueko isiltasuna, eta kolore zilutasuna, zirti-zarta zirtiz, hotxez kolorek ziu-fiu-fit. Ara hemen ni panpina beltzaran da, ondartzan aurrek ondarrez egin nautena, baina itxasoko olatuak hautsiko naute dena. Akabolaster nire burua eta nire tripa gizena, akabolaster nire burua, hori esan dute. Bizi nahi eta zin bizi bizi. Hasi garen, osa bien, hasi garen. Ara hemen ni panpina beltzarana,
Hondartzan aurrez, ondarez egin nautena, baina itxasoko olatuak hautsiko naute dena. Akabo laster, nire burua eta nire tripa gizena, bizi nahi eta ezin bizi, horixe da nire pena. Bi eta bi hogeita bi, ja, oso azkarra naiz nire. Bi eta lau, ontsa gauean 6 aldiz esnatu nau. 7 eta 5, luze eta motz, maribak eltzeak, joz, eguzkitan bero, euritan hoz, ilargiraino euskaiera, egiten ari dira 12 arotz. Kama mila, mantxa mila, mendiak gabiltza bila eta bila, ara hemen zerbait bili bila, zerrote da, bilaten kakapila. Bukatzeko inglesez egingo dizuet.